Bermeoko udala kontratu berria sinatu zuen uztailean herriko argiteria jasangarriago egiteko Tekuni enpresarekin. Astelehen gauez, Idurre Bideguren Bermeoko alkatea Benito Ibarrolasa alkateordea eta udal teknikari eta Tekuniko teknikariak kalez kale ibili ziren argitaria berria ikuskatzen. Segurtasuna bermatzeko helburuarekin eta puntu ilonik egon ez dadin. San Andres, Tala, Erreten eta Sarragoitxiko argiteria ikuskatu zuten besteak beste eta epe laburrean ahultasunei erantzuna emateko neurriak hartuko dituzte. Helburua, segurtasuna bermatzea eta Bermeon erabiliko den argiteriaren 100% energia berdeduna izatea. Iturri berriztagarriak erabiliz eta eraginkortasun handiko kogeneraziorako sistema erabilita, herriko argiteriaren 60% LED motakoa dela azpimarratu du zerbitzu saileko ordezkari den Benito Ibarrolasak. Horrela, Urdaibaiko biosfera erreserbari dagokion ingurugiroari babesa emanez, eta ikusmena gutxiago nekatuz. Bide batez, erabiliko den energia 63 baten aurreztuz. Era berean, argi kutsadura ezabatzea lortuko da zerua hobeto ikusiz eta arazoei arinago aurre eginez.